Eurek hori argizekian zera eusokuek eta uste zuen inkluso amengo idazkarize, udaletzeko idazkarize izango zala salaketa sartu txina. Eta gero, zerik egon dizena gura amak egiten zuen familiako epe tartien zegozela. Hemen partetik familiako epe tartien zegozela hor salaketa horretan. Eta guri, akordetenok, gazte eta umetan sekulo ama zuan gerra denporako gauzarik eta ez etxabiakotan. Ni nagusi egin igual 20 urte inguru ez neukezela ia kontautiko gauza doza eta gane meia. Zelan ez dozue kontau gure, zelan kontauko zeinoa zen bazuerik gauzak, ze zuen lagunen gurasoek izan ziren gure gu salatu giniozenak zerien. Zelan kontatuko zuen, ze zuek hori jarraituko daben, ze zuen lagunekin zeinen ibiliko, azarratu ingo zeinien, edo jarraituko daben, eta hori izateko ez dugu kontau. Guk geure barruen mantenidu dugu zuen gauza.